despidorik ez! Bidezan, despidorik ez! Gaur salatu nahi dena da, metaleko grebatan enpresa honek eukiduan jarreria langileatiko, jasarpenak egundia, tratutxarrak esaten dunian berbalak, baina tratutxarrak egundia, eta bai dakigu ere, etorri zaigulako langile hori bat ona, forzatu duela kaleratzea izateko. Langileen eskubidea den greba hori bermatzeko bakan eskubidea langileak, eta hori dela eta ez dela gaur batzendea esateko. Gaur mideza da, baina beste guztia esateko, metaleko greba dianean, edoze greba dianean, langile bezala, sindikatu bezala, abenengo gara bermatzeko greba eskubide hori. Orduan gaur mideza da, baina argi nahi dugu esan, eskualde honetan ez daula utziko, inondikan inoa ez, guri sindikatu bezala dagokiguna greba eskubide hori zapustia. Gaur hemen gertarana, hurrengo gertaleik algun eta hurrengo gertaleik algun. Horren gatoz erakustea ez doble onartuko, orduan eskubidik erabiltzearen kalea bota biharrik egutxeik inor. Ezaten dena kaleratzi, gure eskualdin hauzi izan da lehenko kuruzir badaz, izan badaz mobidak, eta gure eskualdin, gu dakia une behintzat, hauzi izan da, bidez izan da lehenko kuruzir. Ezin dugu onartu, eskubidin erabilpen bat etxiaren kaleratu izan. Bidez azatxika, hortxe. Bidez izan da modun, izan altzan beste bat izan bazan, alabe jongo ginean. Amengaz, horretxatxik, lehenko izan da, eta lehenko gutik argipini berdo, ustoule bat lagako pasan. Bolondeina blokeatara, patronala gehature deitzeko kontxe ustailin, ez da deitxu, orduan demandatenga patronalai, beda gehatu zela dei bat etxeko, eta ez da deitxu. Orduan, gugaz baloraten ez da bela deitxuko. Horrek erakusten dozkube bai, patronalak zemate harteko gogu hauken akordo baten bile juteko. Gugu zen dotzau sindikatu, gure prestutasun guzti dakauela, nahi da bini biltzeko, eta aurrea itxen dugu zen, gero ez eukitxeko ondorixoi grebak eta mobidekin. CBM barrun, euro patronalak, hasi birdi izaten, nahikure, eta guazen arreglo batean jatea. Ez que arreglo batea ez bagaiaten, tensionamentuk aurrean gola. Eta tensionamentuk inoiz komeni ez guri, baina ez eure gilez. Eure bizkako komeni paru eta mobidak egon inpresa barrun. Orduan, zehatxita enroke hau, argira, patronalak esan duzkunera, konbenizio nahi da bela, nahi dau, beran erako konbenizio bat. Eta hau guzen dure, zure erako konbenizio bat, konbenizio zan berde, 50.000 personantzako, eta gaur, eta 2003-tik, 2009-re, zen atzerapenak eta eguneratu birda guzti hori. Eguneratze horrek, dauke eskubidin, irabazte bat, eta hori izta bera inondik ikurak. Hortxera gerri, hortxera atasku, baina ulertu berdau, bai eberak eta bai gu, konpondu berda, ez da, progokeu hor da, patronalak jarraitzen daue antikitxitxe, eta usta egin ez da itxuraik, ez para deitzen behintzat, gu presgaz, baina ez para momenturetan deitxu, ez du guzti deitxuko da nik. Jentia zarre dau, metaleko jentia zarre dau. 2003-tik ez da lortu eragin orokorreko konbenizio bat. Jente gazti kontrataten daz 2003ko baldintzakin. Eta ez lehke, jentia zarre dau, honek positibo karri da bena da, sindikatu guztion gehiketa bat, sekultitan ez da gerta, hori da alderi positiboena langilintzako eta guztiontzako, guri guztia egon duztak grebak bete enzini bere. Hori kalin, ertzainak eta mobidak, eta epaitegira eruten daz langirik, eta gero mideza moduko enpresetan, jende kale goten dabe, eran eskubidi aldarrikatzen. Greba egia belako, kriston tensiñoi da enpresa barrun. Ordezkaritza sindikalik ez da barrun. Inorrezta aterdioten arbeixe goten kaleako mehatxu belako. Bat ibili ezeozetan kalea gotara be, grebetan parte hartzearen. Orduan, horako enpresa dizoik ez dugu bir, ben.